Donostiako udala eta Donostia kulturaren izenean, ongi etorri Antzoki Zaharrera. Mesedez, itzali zuen telefono mugikorrak. Eskerrik asko. Ikuskizuna, hastera doa. Kaixo, arratsaldean denoi eta ondo etorri, Donostiko Antzoki Zaharrera gaurkoan atzean ikusten da bezala Zasek Zurrumurruen aurkako sareak antolatutako saio honetara. Gaur abenduaren 28 da, Inusenten eguna, eta Zasekoi oso ondo etorri zaie Inusente eguna izatea, guri ere gogorarazteko ez gaituztela zurrumurruekin eta esamesekin engainatu behar. Hala ere, guzti hau nik baino argiago azaltzeko, hor da jende artean Maitane Arnoso, SOS Arrazakeriako presidentea, eta saioari ekin aurretik berari utzi nahi nioke hitza, arrezagun txalo batekin Maitane Arnoso. Etorri, SOS Zaseko Zurrumurruen aurkako bertso saio honetara. Dakizuen bezala, Zurrumurruen aurkako sarea hainbat erakunde eta eragile sozialek osatzen dugu. Eusko Jaurlaritzak, Erkidegoko 3 aldundiek eta 21 udalerri eta erakunde sozialek. Gure helburu nagusia, besteak beste, gizarte eraldaketarako tresna garatzea da. Tresna bat denek erabili dezagun tresna bat, zurrumurruen aurka lan egiteko. Eta guretzat, tresna hori printzipio zehatz batzuetan oinarrituta egon behar da. Giza eskubideen defentsan, duintasunean, feminismoan, kulturanistasunean eta arrazakeriaren kontra egiten duen mugimendu batean. Pertsona etorkinen buruz zabaltzen dien oinarri gabeko zurrumurruak, estereotipoak, aurreiritzi ezkorrek ez dute batere laguntzen bizikidetzan. Gorrotoa, taldeen arteko etsaitasunak, beldurrak, mesfidantzak elikatzen dituzte. Eta luzaroan bai uste dugu, elikagai hauek arriskutsuak diela modu batean legitimatzen dutelako bai bazterkeria eta askotan ere indarkeria. Uste dugu diskriminazioa aztertzen dugunean, garrantzitsua dela diskriminazio anizkuna ikustea. Alde batetik jatorrian oinarrituta dagoen diskriminazioa, baina baita generoan, dibertsitate funtzionalian, sexu joeran, erligiotasunean, oinarritutak dauden diskriminazioaren ardatzoiek. Diskriminazioa aztertzeko denak batera eta elkar aztertu eta ezagutu behar ditugu. Eta elkar ere, uste dugu, hemen zaudeten guztiekin batera, lan egin behar dugula arrazakeriaren kontrako mugimendu honetan. Horretarako nahi dugu, zuek jaso dituzuen liburu horietan eta hemen izango dugun tresna, bertso tresna honekin ere, lagunen artean, senideen artean, gure tresna hau zuen aitea eta zabaltzea. Eta esan duten bezala, gaur abenduaren 28 honetan, baina baita 2018 sartzen ari garen 2018 honetan, ez gaitezen inusente izan eta ez ditzagun zurrumurruak, zabaltzen dien zurrumurru horiek sinetzi. Ondo pasa, saioa, urte berri on denoi, eta elkar ikustea espero dela izter. Esker mila.
Mila esker, Maitane, niri lana erreisteagatik eta zasen berri hain argi azaltzeagatik. Eta bai, gaurko 8 protagonista nagusiak, gaurko 8 bertsolariak aurkeztu nahiko nituzke, eta arditzagun txalo bero batekin Maialen Lujanbio, Sustrai Kolina, Aitor Mendiluze, Igor Elorza, Unai Agirre, Jon Maia, Alaia Martin eta Maialen Artzaiu. Txalo hori bat, eraietak. Eta saioari otxurak agintzen duen bezala ekiteko, altxa zaitezte 8 eta kantatu lehen agurra. Atxaldeon lehenbizi, nola komeni den, zurrumurruak zeinen pozoitsuak diren, nola bersoei beste zeo zer darien, gaur egin nahi genuke, honegin dakien, itz alik argien eta jostarien, itz alik argien eta jostarien. Inusentada bat denez gaurko Euskal Herri tropikala, oretan sartu eskuak eta lot dezagun amantala, zurrumurruak izanagatik odol txantxodun puñala, ea bersonak zabaltzen diren zurrumurruak bezala. Arratsalde ona da gaur barrenerako, antzemango zenuten dagoenerako, eztarria justu det nahi dedanerako, baina alere gogoz nator lanerako, itzez eragitera baina onerako. Arratsalde on ongi etorri musua ta besarkada, argia jarriz leundu nahi dugu zurrumurruen islada. Bertsoa ez da guztiz alduna, bertsoa zer sinplea da, arrazoizkoak esaten ditu, emoziozko erara, gaur ere hori lortzen badugu pozik aterako gara. Bertsoen zeremonia, errimaren harmonia, badakit nun dagon ia,
beldurra dugu zurrumurrua handi dezan legamia, hartu gua utzinia, azalakin zemania, kanta dezagun mamia. Arratsalde on lehendabizikoz, ez zaudeten ez aparte, nahiago nuke beste formula, moduren bat baneak arke. Gaur bezalako ekitalditan, hartu beharko da parte, errezelozko zurrumurruak aldeko bihurtu arte. Arratsalde honta ongi etorri, agur baten simpatian, saio eder bat egin nahi dugu, sustraitua empatian, zurrumurruak isillarazi, ningarri diren zatian, ez gatoz baxu, ez gatoz koldar eta eralotxatian, kantatu ditzagun zaska batzuk, zasekoen aitzakia. Kaixo guztiok ongi etorri, antzoki zahar betera, zurrumurruak utzi ditzagun, behingoan alde batera. Gudakiguna xuxen kantatzen, aleginduko gera, baina gaur justu gezur txikiak esateare libre da. Gudakiguna xuxen kantatzen, aleginduko gera, zer den egia eta zer gezurra kontuak zuek atera. Saioa hasteko hurbildu zortzirok, eta Maitanek aipatu du bere sarreratxo honetan, zuoi ere entzuleoi sarreran liburuxka bat banatu dizutela. Liburuxka horretan 10 zurrumurru datoz, eta 10 zurrumurruak irakurriko dizkizuet, eta zuek ea ze iritzi daukazuen zurrumurru hauei buruz. Hauek dira 10 zurrumurruak. Etorkinei babes ofizialeko etxe bizitza gehiago ematen dizkiete eta eurek dute lehentasuna. Etorkinek larrialdi zerbitzuak kolapsatzen dituzte eta gehiegitan jotzen dute osasun zerbitzu publikora. Etorkinek espazio publikoak okupatzen dituzte eta haiek beharrez bezala edo gehiegi erabiltzen dituzte. Etorkinak matxistak dira eta genero indarkeria areagotzen dute. Etorkinek ez dituzte bertako arauak errespetatzen. Inmigrazioa areagotzeak delikuentzia areagotzea dakar. Etorkinek ez dute gure identitate kulturalean integratu nahi. Etorkinen seme-alabek ikasgeletako maila akademikoa jaisten dute eta getoak sortzen dituzte
Eta 10. etorkinek lana kentzen digute. Zuek ere zuen liburuxkan aurkituko dituzue, 10 zurrumurru hauek, zue 8 ze iritzi daukazue zurrumurru hauei buruz. Osakidetzan edo hezkuntzan edo erregei eske, etorkinena bihurtu ote da, olde ote da, hainbeste. Nere galdera da etorkina, zergatik den beti beste, gu ere ginen, gu ere bagara, gu ere izan gaitezke. Etorkinentzat guretzat gixan argitzen du eguzkiak, eurentzat ere guretzat gixan dira kaleilun bustiak, zurrumurruen atzean daude gure izutan guztiak, gure zinezko izaekata, gure konpleju guztiak. Bizitzen ari geran honetan, mapa berrien aroa, ematen zaie kentzen digute, ze diskursoa raroa. Elurbola bat bultzatzen bada, beti aurrera kadoa, eta beti da zabalegia, ez jakinaren ahoa. Hemen bekoak bekoagoa zapaltzea ideologi, Bizkaialdean erregeiaz pasatzen dena ere tori, geuk boterean jarritakoek eiten dute guzti hori, kompetentzia egin nahiean Le Penita Marotori. Jon Maia Soria delako bat izaudete hortik begira, aita ta ama noizbait etorkin helduak Euskal Herrira. Haien seme hau zuen aurrean orain bertxotan ari da,
zain datozen horiek ere noiz baitarituko dira. Etorkindanak gainezka eta gut deusezin errunian, etxe bizitzan gaia ez dago oso modu legunian, ospitaldanak gainezka eta lana behar degunian, iduri luke idatzi dala inuzente egunian. Zurrumurruak sortu litezke txiste ez diren txistetan, protagonista nongotarra den, zehazten den albistetan, eta getoak daude, gure garunen krisketan, isil ditzagun zurrumurruak tas gaitezen izketan. Debalde dute etxe bizitza, ta debalde osasuna, eta ez dute errespetatzen herri honen nortasuna. Kanpokoa da beti gaiztoa, kanpokoa erruduna, eta ahaztu egiten zaigu guk han egiten duguna. Urbildu Jon eta Sustrai. Eta jakingo duzue udazkenarekin Jon Maia Soriak liburu bat kaleratu zuela, Berriak jaio ginen izeneko liburua, eta Sustrai aritu zitzaion, irakurri behar dezu Sustrai liburua, irakurri behar dezu, eta alakoren batean Olentzerok Sustrairi liburuak argi eta irakurri du liburua. Kontua da, Jonek bere bertsoetako hastapen garaiak, bertsokideak, gaur egungoak aipatzen dituela, baina Sustraien presentzia liburuan oso txikia dela. Hain dela txikia ez dela agertu ere egiten liburuan. Ez dakit nik Sustrai oso pozik dagoen horrekin. Liburu hori zerrote dugu, epika edo satira, ez saiakera, ez poesia, ez da ere narratiba. Ninunez naiz argitzen eta horrexegatik argi da, adiskidea bizi zarela iraganari begira.
Bezalako beste batzukin ere izan dut burruka. Liburu hori idatzi zana, guztia da nere kulpa. Zu liburuan agertzen zara, bai hasi eta bai buka. Baina ez nuen nahi esplizitoki, baizik imaginatuta. Nik horri zorri pasatu ditut, ta ibili naiz handik ona. Irakurtzeko jontzu zarela bersoaren Maradona. Garbi uzten duzu zuzarela fin, zu bikaina ta zu ona. Baneri hori iruditzen zait zartzearen lehen sintoma. Zahartzaroa ote da hori, biografia ta dato. Argazki asko sartu ditut ta, guztietan nago guapo. Igor ta Unai agertzen dira, Maialen ere beharko. Gazteagoak utzi zaituztet bigarrengo zatirako. Dirudienez beste tomo bat daukazu preparatuta. Zure autoestima altuak nauka, ordea arduratuta. Ni ezagertzea onar dezaket, naiz eta utzi minduta. Maialen ere gutxi agertzen da zurekin konparatuta. Autoestima goian duena, horiekin ez da mintzen. Zu ari zera historiaren, lodiera dena fintzen. Maialen ere gutxi agertzen da, zergatik zera harritzen. Eske orduan ni txapelketetan aurretik geratzen nintzen. Zu Maialenen aurretik Maia ez zara inoiz geratu. Baina zukala nahiko bazenu tantoa hor apuntatu. Gure artean bada alde bat, ez litekena ukatu. Nik historia egin nahi nuke, zuk historia kontatu. Biak nahastu egin dituzu, Maialen eta lehen Maia. Ez dezulu ulertzen bersolaritzak, behin egin zuen bi
bidaia. Zuk historia egin nahi duzu, kontatu zure garaia, baina agian izango zara, zuaitz gabeko sustraia. Agian honena zeuek konprobatzea izango da, beraien presentzia zenbatekoa den liburuan. Zatozte Unai Agirre eta Igor Elortza. Eta Unai eta Igor zurrumurru batetik abiatu eta gaur egunkarian irakurri dudan informazio bat emango dizuet. Lehen ere esan dut, zurrumurruak hala zion, etorkinekin lotutako ohiko zurrumurrua izaten da, guri lana kentzera datozela ona, edo diru laguntza ofizialetatik bizi direla, etorkinek. Baina ez da zurrumurrua, etorkin hoietako gehienak ez direla gutxieneko soldata irabaztera ere iristen. Aste honetako albistea da, gutxieneko soldata igo dutela, 735 eurotara, baina egunkari berean letu dut, aurten Ronaldok eta Messik 18 eta 20 milioi irabaziko dituztela. Hau dena etzen hasi, oraintxe 2 urte, oinak erabiltzea zenbaiten birtute, beste askok soldata duin bat nahi luke, mundua baloi bat lez hortxe diardute, eta ostikadaka erabiltzen dute, eta ostikadaka erabiltzen dute. Ondo esplikatzeko ia bageran gai, etorkin asko daude, zer iritsiko zai, beste batzuek berriz, haundi eta lasai, Messi eta Ronaldo, hortxe ditugu ai, lana ez dute kentzen, baina dirua bai. Lana ez dute kentzen, baina dirua bai. Beltzak izanik ere, aberatzen pare, omen daukatelako, nahiko abildade, haien herrikideak ostera erabe, eta haien diruak begiratu gabe, iruzurgile handien klubean baitaude,
Hiru zurgile handien klubean baitaude. Azaldu izan dira horren beste kontu, batzuk behar lirake gelditu edo lotu, baina gure gizarte hau nola oidan urtu, aberatsi zarroiek oi ditugu gurtu, ta bizi ezin diren gehienak egurtu, ta bizi ezin diren gehienak egurtu. Bat izan arren lana, eiteko kapaza, soldata minimoak ere zaildu traza. Unai buruan daukat, alakoan abasa, lehen zalean nintzen, ez altzaizu pasa. Futbol zale izatea ez dago erraza, futbol zale izatea ez dago erraza. Futbolean badira hainbeste klasiko, nik Igorrek bezala hau ez dut biziko. Ez naiz futbol zalea bizitza guztiko, ta honezkero ez naiz horretan hasiko. Neregatik ez dute asko irabaziko, neregatik ez dute asko irabaziko. Beraz etzara zale etzabiltz jotasu, baina mundua zertan den horra hor maixu. Funtzionatzen duen erai egin kasu, zale ez izan arren hortxe zabiltzazu. Baloia norena den begiratu zazu, baloia norena den begiratu zazu. Ezin da ezer egin ordun horren kontra, mundu honetan bada hainbat jende mota. Naiz futbola sarritan oidegun gorrota, nere semearekin toalla det bota. Mesiren kamiseta opariu diota, Mesiren kamiseta erosi diota. Urbildu Alaia eta Maialen Lujanbio. Eta zuek biak, Maialen eta Alaia, irakasleak zarete.
baina bada ezberdintasun bat zorion artean. Zumaiaren funtzionaria zara eta Alaiak ordezkapenak egiten ditu. Kontua da, Maialenek Donostiko eskola batean daukala bere plaza, Donostiko eskola batean egiten duela lan, urte hasieran baja hartu zuela eta Alaiari deitu ziotela Maialenen baja ordezkatzeko. Pasada lehen Iruilekoa, baina Maialenek Eguberrietako porren aurretik Alaia alta hartu du eta eskolara azaldu zaizu hori esateko. Alta hartu duela Eguberrietako oporren aurretik. Iraila hasieran telefonoz kasu, virus batek egingo zizun enbarazu, sendatzeko zortea handia daukazu, orain zu altan zaudetan inago baxu, orain zu altan zaudetan inago baxu. Gabon kantuen hotsa heldu nere gana, talanera itzuli naiz hori altzen drama, oraingo gazte hauek keja dute dana, 3 hilabetean eman dizut lana, 3 hilabetean eman dizut lana. Haienek kexatzea nola zait ba otu, deskonfidantzarekin zalantza zait lotu, kolpe honek ideia ez baitit lausotu, baietz urtarrilaren 8an gaixotu, baietz urtarrilaren 8an gaixotu. Neska hau bizkorra da alako pertsenta, ta ni nonbait gaiztoa eta erramienta, behatzin izango da enazazutenta, 8an lan handirik ez da egiten ta, 8an lan handirik ez da egiten ta. Merkatuaren eske eta eskariak, oporretako plusak eta obariak, olentzerok nolako pakete handiak, hartu nahi aldituzu nire opariak, hartu nahi aldituzu nire opariak. Oparirik ez dut nahi ez zureen truke, funtzionario zarrek hainbeste bertute, horietak gehiago emerezi dute, nerabeak jasaten 30 urte, nerabeak jasaten 30 urte.
Gaixoa, sufritua, ta gozatzen bapo, lan bokazionala da onartu beharko, ta zuk bokazioa duzu eta asko, baina irakasleen oporretarako, baina irakasleen oporretarako. Beraz irakasleo alperraren planta, naizta jasaten degun hainbeste zarata, zuk nere antzadezu etzan besteik falta, justu oporrengatik kexatu zerata, justu oporrengatik kexatu zerata. Altxa ofiziotarako falta zareten biak, Aitor eta Maialen. Eta zu, Maialen, herritik aparte xamar bizizara etxe batean, eta baserri bide estu bat baino ez dago, zure etxera iristeko. Goizero, herrira getxi behar izaten duzu, ordu berean, ordu igualean lanera. Auto bakarra gurutzatzen duzu, baserri bide estu horretan. Aitor jubilatuarena, goizero, eta komeriak egiten aritzen zarete, ez bidean aurrera, ez atzera. Gaur ere, hala geratu zarete. Maialen herrira jetxi nahian lanera, eta Aitor jubilatua beti gola. Etxetik abiatzen naiz nere autoan, badakit noizta nola eta nora joan, eta zu beti traban horbide ondoan. Ez dakit propio jarri altzeran gaurkoan, ez dakit propio jarri altzeran gaurkoan. Beti ninago traban, beti nere kulpa, ni lanera noa ta zu jubilatuta, baztertu zaitez pixkat bidetik eskuta, zuk denbora guztia sobran daukazuta, zuk denbora guztia sobran daukazuta. Beraz nahiko zenuke trabatik entzea, eta bide osoa zuretzat hartzea, ez da balan horretan asko saiatzea, jubilatun orduan lanera sartzea, jubilatun orduan lanera sartzea. Teman enaiz hasiko alperrik zurekin, nik nahiko lan badaukat nere lanarekin, eta nora zoazen nahiko nuke jakin, baserri bide hontan lan roberrarekin, baserri bide hontan lan roberrarekin. Nere lan rober zarra hain dabil ederki,
Bistatan probatzen dut poliki poliki, gainera aukera dut bidean egoki. Lagunak nun aurkitu ibiltzen naiz beti, lagunak nun aurkitu ibiltzen naiz beti. Esandako hortatik kontuak atera, nahiko gaizki zabiltza enela ospera, mendira zatoz bada lagunen artera, txerrita behi guztikin moldatzen alzera, txerrita behi guztikin moldatzen alzera. Txiki bat ere ez aldet aditu, edo zure Espainetan igual nabaritu, txerrita aberekin zergatik aritu. Ez naiz bazurekin izketan gelditu, ez naiz bazurekin izketan gelditu. Babai egiten duzu nahiko enbarazu, aurrera joan nahi nuke egidazu kasu, eta behingoagatik baztertu zaitezu, edo maldizioak entzungo dituzu, edo maldizioak entzungo dituzu. Apur batean ofiziokako lanak utzi eta gerturatu zaitez Unai. Eta bakarka kantatzeko gai bat jarriko dizu Unai. 50 urte egin dituzu lantoki berean lanean eta jubilatzera zoaz. Lagunek despedida bazkaria egin dizute eta bazkari horretan erloju bat oparitu. 50 urte egin ditu Unaiek lantoki berean lanean, jubilatzera doa orain, eta despedida bazkarian bere lagunek ordulari bat oparitu dute. Eskarrik asko eman behar dut, edota eskapokorri, ordularirik behar nuenik, ez diot esan inorri, eta ordularia ederra dotoria, ta jarri naiz gorri gorri, 50 urtetan ez naiz inoiz puntual etorri, 50 urtetan ez naiz inoiz puntual etorri.
Ordularirik gabe pasatu, oide tastea ta jaia, talankidek adarra joaz, sortu didaten ezbaia, horratz ta guztikua, lehorta bustikua, hori alda zuen naia, barkatu baina pasatu zaitau, erabiltzeko garaia, barkatu baina pasatu zaitau, erabiltzeko garaia. Baina oparia egin dutenez, oso modu apainian, eskerroneko hitzak hartuko, ditut nere mingainian, zuez gogoratzeko, lankide bilotzeko, denbora pasanian, pilarik gabe dukiko dut, mesanotxian gainean, pilarik gabe dukiko dut, mesanotxian gainean. Altxa 8 eta etorri zaitez sustrai nere ondora. Eta egia da bizitzan askotan kosta egiten zaigula egiak esatea, eta orduan sortzen direla zurrumurruak, egiak ez esatetik, egiak ez aitortzetik sortzen direla zurrumurruak. Batzutan gustatzen zaizkigu egiak, besteetan ez. Kontua da, zuek zazpiok badaukazuela sustrairi esan nahieko egiaren bat. Beraz, aitortu sustrairi egia hori, eta gero sustrai, zu nahi baldin baduzu behintzat erantzun. Ea benetako egia den, ala zurrumurrua den, ala. Konprometitu xamarra baino, sustrai kontatu nahi nizun, kideak erata balbaitizut nik horren beste maitasun. Aizazu aita izan zinenta, hain flakoa zauden kasun, zurrumurruek diote aurrari titia ematen diozun. Zurrumurruek diote aurrari titia ematen diozun. Babai titia ematen diot,
lehenbiziko egunetik, eta zu ere fijatu zara plako nagon seinaletik, ahotik sartzen dudan guztia, ateratzen zaitatzetik, taurrak bezala joan behar dut pardelta guzti kaletik, taurrak bezala joan behar dut pardelta guzti kaletik. Zure bertso bat entzute hutsa, aski da konturatzeko, bukaera aldoera zerbait daukala ala oi hartzunantzeko. Zurrumurru bat badago sustrai, hau nolabait azaltzeko, azken silaba luzatze aldez du txalo gehiago hartzeko, azken silaba luzatze aldez du txalo gehiago hartzeko. Eta adarra jotzen hasten da, ene andoaingo kalbo, azken aldian zure ondoan niko koteraino nago. Buruz burukora pasa zinen, nere aurretik ta klaro, azken silaba luzatu behar nun puntu erdi bat gehiago. Azken silaba luzatu behar nun puntu erdi bat gehiago. Bazen auzi bat aipatua baina, esan gabea sekula. Azken urtetan zeuk bota duzu inork egin gabe burla. Egia alda pelukeria, garestirtetzen zaizula. Zurrumurruek diote gero taile gehiago duzula. Zurrumurruek diote gero taile gehiago duzula. Ta Durangoko dandiak berriz adar jotzeari ekin, ta hori beken berak irutan kantatu zuela erkin. Babai implante batzuk eginak, nago nik uste benepin, konpintxatuta nagoelako Aimarrola izolarekin. Konpintxatuta nagoelako Aimarrola izolarekin. Nik liburu asko saldu dut, esango nuke cum laude, baina ez didazu berdin beiratzen liburuaren ondoren. Jendiak hortik komentatzen du, aserratuta ote gauden, ta ni bekera ez sailkatzea ospatu ote zenuen. Ta ni bekera ez sailkatzea ospatu ote zenuen. Azken aldian etzazu pentsaio nabilenik penetan, ikusten zaitut bekeko aspaldi taurrun goroitzapenetan.
Babaiegia aitortzen dizut, ospatu nuen benetan, ta ospatzeko asmoa daukat urrengo 4 urteetan. Ta ospatzeko asmoa daukat urrengo 4 urteetan. Probatu dezu zorua eta erdilea ta uraparra, ta olakotan izaten dira kontuak eta marmarra. Nik galdera bat entzuna daukat, nago harritu xamarra. Ensaiatua alda mikrotik egiten dezun irriparra. Ensaiatua alda mikrotik egiten dezun irriparra. Nere barruan daukadan arren nahiko beldurta angusti, irriparregin eta aginak bihurtzen zaizkit eguzki. Irripar hori gainera oidut glamur pixkatekin busti, taurrerantzean egin nahi nuke ordulari eta guzti. Taurrerantzean egin nahi nuke ordulari eta guzti. Sustraiko lina ta urruñarra, jatorria horixe da. Gero Iruñara joan omen zinen, beti ertzetik ertzera. Iruña urruña, urruña Iruña, beti hitzetik hitzera. Eta entzut Akoruñara zoazela bizitzera. Eta entzun dut Akoruñara zoazela bizitzera. Babai urruñan jaio nintzen ni, tala zuzentzen natzaizu. Gero Iruñan lur hartu nuen, annago jauntxota maixu. Akoruñara joangote naizen, zalantzatan nago aizu. Akoruñara heldu baino lehen Urduña ahaztu baitzaizu. Akoruñara heldu baino lehen Urduña ahaztu baitzaizu. Nik berriz ere txapelketara zuzendu nahi dut brujula, naizta olako posturikan ez dezun lortua sekula. Zure bertsoak gogoan hartuz, kalkula eta kalkula, egia alda buruz buru konsartzea espero zendula. Egia alda buruz buru konsartzea espero zendula. Oraintxe utzi nauzu zalantzen ta arantzen erreinuan. Olako asko izaten dira txapelketan ere muan. Buruz buruko bat nuen amets, final handiko menuan.
baina kartzela ez nuen egin Doraemonen doinuan. Baina kartzela ez nuen egin Doraemonen doinuan. Egiak eta sustrai apur batean atseden hartzen utzi, eta zurrumurruei helduko diegu berriro zatozte hortarako Jon Maia eta Aitor Mendiluze. Eta liburuskan azaltzen den beste zurrumurru batek dio, etorkinek larrialdi zerbitzuak kolapsatzen dituztela eta gehiegitan jotzen dutela osasun zerbitzu publikora. Zurrumurru handia da hori, gezurra handia da hori. Horretaz aparte, etorkinek eta batez ere etorkinen seme-alabek ez dute izaten ospitalean daudenean nork zaindua. Aste honetako ekimena da, Sos Arrazakeriak eta Donostiko ospitaleak ekimen bat jarri dutela martxan, ospitalean dauden aurretorkinak zaintzeko eta aurretorkinak zaintzen txanda bat egiteko, eta 30 voluntario apuntatu direla. Zuek albistea entzun eta talde horretan izena ematea pentsatu duzu. Aita amak lanean zekezka zeneke, ta aurreize denbora emango diete. Beraz bakarrik daude medikuen menpe, horregatik nahi dugu hutsune hau bete. Bakardadea ere sendatu liteke. Izena emateko nengoen irrikan, aukerarik ez baita hainbeste alditan. Ikusi nahi nuen nieke dizdiz bat begitan, aruntza noa eta ez pentsa birritan, elkartasuna dago beste onirrikan. Beraien kezka eta beraien ikara, igotzen direnean umeak gelara. Bakardadea zer den probatua jada, gu azaldutakoan irripar bat ara. Konpartitua askoz goxoagoa da. Beraz konpartitzea beti da itzela, bakardadezko harrien kontrako zizela. Probatu beharko da musuen epela, porta gaitezen biok kanpo
joan bezala, eurek senti dezaten etxean daudela. Behingoz baldin badute norbait parez pare, laizter egiten dira babes horren jabe. Bestela nor irudi hemen inor gabe, ta zortea dutela diote alere, zoritxarrez diskurso gaixo asko daude. Diskurso gaixo asko, zenbat bihotz nagi, zenbat faltsukeri eta zenbat horri adi. Berdindua bizenak kolore aragi, hasi nahi nuke hemen euskeraz kantari, kanpotik etorri den jaio berriari. Urbildu Igor eta Maialen Artzaiuz. Zurmurru asko, zurmurruak sortu ohi diren, ohiko beste leku bat sare sozialena da, gaur egun hain modan dauden sare sozialena. Ni dakidala bai Igor eta bai Maialen sare sozialetako erabiltzaileak, zarete erabiltzaile aktiboak. Ze iritzi daukazue sare sozialei buruz, Igor eta Maialen? Behin hasi nintzen aspertu xamar, nagoia seguruenik, baina galdezka etortzen dira sarri handik ta hemendik. Nola jokatutu da dutenei hause esaten dienik, etzazu horregin bulebarrean egingo etzenukenik. Interneten da dena polita, eta dena da ederra, baina atzean badu mundu bat gezurtia eta ankerra. Alde batetik Facebooka eta beste aldetik Twitterra, hor hitzak asko egiten dira eta bitik bat okerra. Ta itzokerrek sortzen dituzte, hainbat min eta sentipen, askok nahi baitu protagonista izan ta garaile irten.
Eta tartean izaten dira makina bat astak irten, bere izenez ez da bilenai, ez diot kasu egiten. Nik ere patxi bakaiongana, nahiko nuke zuzendu, txapelketa hontan ezin izan dut, ia burutikan kendu. Hernaniarri guztia ona, beste ordena obendu. Umorea da umore, baina sarri mina ematen du. Niri tipo horrek ez dit ba, egin horren beste kalte, bai gogoratu zaren aurretik, bizitako hainbat pasarte. Mostradoretan ere bazeuden, askoen indutenak maite, lehen ere askori diete zana, kaixota urrengor arte. Eta agian agurtze horrek egingo luke mesede, naiz eta asko interneten ta sentitu oi diren trebe, beraien hitzak besten gainetik, erregin eta errege, horiek ez dute ba merezi kaixo esaterik ere. Orain Alaia, eta zuri ere Alaia bakarka kantatzeko gaia jarriko dizu. Familiarekin Donostiara iritsi berri den etorkina zara, Alaia. Zure alabaren gelakide baten urtebetetzea da gaur, eta haren gurasoek deitu dizute bera gonbidatzen. Familiarekin Donostiara iritsi berri den etorkina da Alaia, bere alabaren gelakide baten urtebetetzea da gaur, eta haren gurasoek deitu diote alaba gonbidatzeko. Lehengo zerua mantendu arren, gaur Euskal Herria zoru, berritzat duguta etorkizuna, oinarrizko bizi modu. Nire txikiak joan egin nahi du baze egingo diogu, han izango da nahiko osito nozila eta otordu, lagun berriak ezagututa, euskaraz ikasiko du, euskaraz ikasiko
gonbidapena jaso du eta pozik etorri da bapo, irriparrea ezin kabituz, besotara egin salto. Gero ze jantzi hautatu nahian, gelara egin du eskapo. Gelan sartu da gela berrian, ta ez dago gelatik kanpo. Ez dakit nola harritu naizen, gonbidatu dutelako. Gonbidatu dutelako. Batzutan hitz bat begirada bat, existitzen gonbidapen, bilakatzen data harreman bat, dugu urrengo garapen. Naizta hizkuntza eta kultura bihurtzen duten erreten, bide bat zabal jarri diote, enukena nahiko eten, eta galdetu egin behar dien ni ere joan naiteken, ni ere joan naiteken. Eskerrik asko Alaia. Hurbildu Aitor Mendiluze, Jon Maia, Igor Elortza eta Maialen Artzaius. Eta hasieran esan dugu zazen gaurkorako leloa edo zela, etzazu sinistu esaten dizuten guztia, ezta? Nik lau esaldi esango dizkizuet, zuez zortziokin zerikusiren bat eduki dezaketenak. Eta zuek erabaki, esaldi bakoitzarekin pare bat bueltatan edo koplatan, ea egia den, zurrumurrua den, gezurra den, zuek ikusi. Nik esandakoa den arabera. Esaldi bakoitza esango dizuet, pare bat buelta eta argitu egingo dugu, ea benetakoa den, ala, zurrumurrua da. Ulertu da, ezta? Lehenengo esaldia. Zuez zortziotako bati, zortzi bertsolarietako bati, aurten olentzerok txakur bat ekarri dio. Lehen zurrumurru. Ba uste dut hori egia dela gauzak argi kontatzeko, taukera ederra dauka alaiak igeldon pasiatzeko. Egia izango da igual baina horrela ez du balio, hobeto esan da txakurrari alaia ekarri dio. Zurrumurrua entzun dete eta pixkatxo bat harritu nau, ez dut pentsatzen egia denik, baina egia bada, guau. Beraz zurrumurru horren ardatz, bihurtu dugu alaia, ongi ulertu aldut txakurra izan likela Jon Maia. Ez lauankako txakurtxo bat da, ta pintxo izena dauka.
guri ekarriko ez ligukena txakurra zerrukituta. Niri txakurra etzait gustatzen, nahiago dut libre buelta, ta horregatik ez ditekarri ondo portatu naiz eta. Ni neu txakurra naizenik behintzat, ez beza inork espero. Biak batera ezin da izan txakur eta olentzero. Ez alaiari ez dio ekarri, lehendik bat badauka eta, ta egunean jaten dizkio 3 kilo txuleta. Zurrumurroa zan, erabateko gezurra zan. Nidak edala behitzat, 8 inoi kontrakorik esatez bali maezue, olentzerok ez dio txakurrik oparitu. Bigarren zurrumurroa, esango banizue oholtza honen gainean dagoen bertsolarietako batek 6 hizkuntza hitz egiten dituela? Hori zer da, zurrumurroa, egia, gezurra? Beraz 6 hizkuntzatan liteke aritu, Jon Maia berduela errez nabaritu, eta laizter beste bi asmatuko ditu. Horixe zan behar nuen ez baita arruntan, totala Jon Maiaren input ta outputa, txakurrizkuntza ere hitz egiten duta. Asko ikasi ditut ondo eta garaiz, enaiz katedratiko eta enaiz apaiz, denak erabiltzeko umilegia naiz. Bonjour eta buongiorno, egunon ta paka, buenos dias ere da beste bat zait falta, 6 hitz egiten ditut baina arrastaka. Ara hau da sorpresa, kolpetik anneri, agurtzen hasi zera, segi eta segi, nik Jon zela uste nuen tabazerate bi. Aitor guk egin dugu lehenago estropezu, beraz Maialen hortan hain fina zaudezu, bertsotan zenbatetan egin dezakezu. Kanta dezala beraz 6etan oparo, 6tan esan dut baina nahi badu gehiago, ulertzez baduzue laguntzeko nago. 6etan kantatzea ez da nere esku, 2, 3 edota 4 egizu apustu, ta batzutan euskaraz ere juistu. Egia da, Maialenek 6 hizkuntza hitz egiten dituela, eta uste dut argi geratu dela Jonek ez dituela hitz egiten, ez da,
Esango anizue, gaur holtza gainean dagoen 8 bertsolarietako baten urtebetetzea dela? Zer da, egia, gezurra, zurrumurrua? Ba egia da eta benetan zurrumurrurik ez da hor. Nik dagoeneko zoriondu dut baina ez dut esango nor. Bai, egia da oraingo hauxe ez dugu inozentada. Urte betetzea batena baina gu guztion eguna da. Froga bezala kanta dezagun, denok zorionak zuri, ta obserbatu gu 8etan norri pintzen den urduri. Inusente egunak baditu ez dakitzen bat arrisku, neri baiezkoa esan didate baina nik ez dut sinistu. Urte muga da aldaketa bat hortan ez da arraroa. Zuek pentsatu nork ematen du atzo baino zarragoa. Pizaren bat eman beharko da berandu baino lehenago. Beste guztiak tente eta bera lurrera begira dago. Inusenteen eguna da eta gainera Gabon garaia. Fetxa hauetan ez da raroa, alako egun alaia. Gaur alaiaren urteak dira, gezurrak ez du balio, eta anaiako pari gisa txakur bat ekarri dio. Buena eta azkena, azken zurrumurrua. Egia da, alaian urtebetetzea da gaur, Egia da. Eta azken zurrumurruak honela dio. Urte hasieran zuez 8 bat Euskal Herritik kanpora joango da bizitzera. Egia, gezurra, zurrumurrua, zuez 8 bat Euskal Herritik kanpora joango da bizitzera urte hasiera. Ba hori kostatzen zait egitzat hartzea, normalena da hauek bertan mantentzea. Desente kostatzen da gainetik entzea, gainetik entzea. Embajadore omen doa Bangladesen. Non dago jakiteko beitu Google Mapsen. Bada ez bada ere ez dut gezurtatzen, ez dut gezurtatzen. Hauxe da drama baten evokazioa, Jon Maia badijoa informazioa, ikusi nahi dezuen erreakzioa, erreakzioa. Maialen Lujanbio gure etxerako, lakra handiena da aitortu beharko, bera bada joan bedi 7 urterako, 7 urterako. Asko kalde egiteko esaten digute,
baina gu zeintzuk geran ta esango nuke, dijo Ana Belaxe bidaliko dute, bidaliko dute. Unai Agirre omen doa erbestera, hemen ja konpondu du sagardoaren zera, ta orain urruti doa Asturiasera, Asturiasera. Herririk herri eta tralari tralara, bertsolariok oso ondo bizi gara, joan daiteken bakarra gai jartzailea da, gai jartzailea da. Nik dakidala ez doa, hemendikan inor, edo izatekotan izango da igor, batean doa eta irurako dator, irurako dator. Bueno, ni dakidala ez tipoa zortziotako inor bizitzera bintzat, Euskal Herritik kanpora. Azken txanpari ekiteko zatozte Unai eta Maialen. Eta zuek Unai eta Maialen atzo elkarrekin ligatu zenuten. Elkarrekin ligatu zuten Unaiek eta Maialenek. Eta Maialenen etxean pasa dute gaua. Iritsi da goiza, Unai etxetik alde egiteko aitzakiaren bat asmatu nahian ari da, baina Maialenek hitzegin eta hitzegin eta hitzegin jarraitzen. Parranda ta sexua goizean ondakin, gosaia ta kontuak umore onakin. Berriz noiz juntatuko gerangu ez jakin, Unai nora zoaz ba alako presakin. Maitea ez dago zeharo isila, nunbait sortuko ditu hainbat marabila. Nik joateko badauzkat aitzakileak mila, lanik ez daukat eta banoa lan bila. Gizona lanak egin behar dizu enbazu, neri musu ematean eiten izun kasu, gero itzak ateratzen aizaizkit jotasu, ni xiltzeko modu bakarra daukazu. Tegu bukatuko etxeko burruka, ondo pasa nuela ezingo detuka, baina orain kalean nahi nizuke truka, hainbeste egotera ez nago ohituta. Hainbeste egonda jarri da aserre, lehen degunak nahiko intzirita parre, zazpika
jende erre, unai orain Donostin ez dago ezerre. Baina zine bat bada ederra gaurkuan, eta gogoratu naiz zuk esandakuan. Dana egin nahi dezu etxean juntuan, beti zeatik nahi dezu behatzi puntuan. Behatzikuak badu nahiko kategori, ta ikusi izan dut nik filme bat edo bi. Zuk ez dezu ikusi hainbeste histori, oera gosaria ekartzean hori. Baina aspertuko naizala egotian, gau ez ibili nazu eundoko trotian. Nien aiz konturatu intziri botian, txapelak zerreiten du almohada pian. Nik hortxe gordetzen dut lanik ez du ematen, nere amante bakanek ikusi dezaten. Zera egin nahi nuen errez da esaten, behin bat harrapatuko ta utzi nahi ez joaten. Ederra da besozta, ederra da gerriz, ederra degu hitzez, ederra da neurriz. Baina izea behar det nik oraingo irriz, utzi 3 orduta hemen azu berriz. Urbildu Sustrai eta Alaia. Eta zuek ere elkarrekin ligatu zenute, baina ja aspaldi urte asko pasaira orduzkeroz. Eta bikotea zarete, ja adinean aurrera doan bikotea. Bizitzan behin bakarrik bizi behar dela eta zuk Sustrai aurten Eguberriak luxu guztiak betez eta kapritxo guztiak betez pasan nahi dituzu. Alaia berriz, bikoteko zuhurra da, bikotean dirurik gastatu nahi ez duena, eta ea nola komentzitzen duzun zuen kapritxo guztiak betetzeko aurten Eguberrietan. Gabonak iristean, goizta arratsalde, jakuzi baten sartu, nahi nuke suabe, bertan puru bat erregen pare, ta jakuziak kabaz
bete goi eta be, ta hori dena aldala Katalunian alde, ta hori dena aldala Katalunian alde. Kopeta ertzetikan daukat izerdia, dardarkarri zait eta zure hitz erdia, desberdina daukagu gure hiztegia, herrialden lotura hori da egia, ni oso katalana naiz, xurra alegia. Ni oso katalana naiz, xurra alegia. Baina xurrek ez dute askorik irauten, ta erronka berriak behar ditugu aurten. Guinness libururaino baikoaz hainbaten, ea zuk eta biok egin genezaken, bazkaldu akelarren tafaldu arzaken, bazkaldu akelarren tafaldu arzaken. Zure izkera garbi ta erantzun lausoan, neuronak ere dauzkat ia kolapsoan. Diru iturria dago gure arazoan, arzak ta akelarre urrun dauzkat soan. Entzun dut kebapen bat badela auzoan, entzun dut kebapen bat badela auzoan. Esaten badidazu garestia dela, salan jarri dezagun sagardo kupela, eta maira ekarri puntako okela, uste nuen alaia bazenekiela, pentsioa 3 euro igo digutela, pentsioa 3 euro igo digutela. Horri ezin zaio deitu igo edo altxa, txuleta eta sagardo zergatik enpatxa. Jeitsi egin behar da barau aldiz martxa, 29ean sobran dago matxa. Zurea ez da matxa baizikan tu matxa, zurea ez da matxa baizikan tu matxa. Lehenik proposatua gau bat uretan blai, ondoren ekin diot jakusi ta arrai, arzak ta akelarre
utzi biharko zai, sexua proposatu nahi nizun baina ai, debalde den bakarra ez dugu egin nahi. Debalde den bakarra ez dugu egin nahi. Aspertzen gara jarriz, gero parez pare, oraindik morbo pixkat badaukat alare. Ez dut izan nahi behintzat jakusi urjare, nik sexua maite dut nago bere alde, baina kondoiak ere garestitxo daude. Baina kondoiak ere garestitxo daude. Ordua ere badoa pixkanak aurrera, baina amaitu aurretik zatoz Maialen. Eta Alaiak aipatu ditu 31 gauko mahatsak, eta gu ere denboran aurreratu egingo gara. Jo dezagun gaur abenduaren 31 dela, abenduaren 31 gaua, eta pentsa dezagun Maialenek sos deiaken egiten duela lan larrialdi deiak erantzuten. Atzeko 7 deitu dizute gauean zehar, abenduaren 31 gauean zehar larrialdiren batekin. Zu kontatu Maialen ze larrialdi daukan atzeko bakoitzak, eta besteok erantzun Maialeni. Ulertu diot ronta tekila eta juergara atera. Ulertu diot Maialen naizta ez nago soa partera. Koma zorian gehiago ez dut ulertu nere kaltera. 6 hizkuntzetan hitz egin baitit, baina 6etan batera. Azken aldian gure etxean festa giroan gabiltza, baina gaurkoan arriskulatzen jarri dut nere bizitza. Seguru nago ni bizirikan nengokela nere hitza, dena ulertuko luke atzean Jon Maia egon balitza. Zotinka deitu ditonek edo ze erremedio, Gabon afari larria izan da, arnas estu zala dio. Ile zuri batzuek bandejan, akabo eta adio. Arkumea izan behar omentzunak, keinu egin omen dio.
Egia esan gabon gauean, badaukat nahiko apuru. Deitu dut eta deia jasoko nuen enengon seguru. Berriz ere bizira itzultzea ipini baitut helburu. Nik ez dute klarikan sakatu lehen arkumeak deitu du. Ahots grabeaz tipo on batek, enezen bat kontu grabe. Esan dit sekuestratu egin haute, piso baten hemen gaude. Neska bat daukat neri begira, kopeta beltzez goitabe. Eta 4 ordu badara matzat, sagardoik probatu gabe. Sagardo gabe edukian hau, ez da erresa kontatzen. Izkutupean mobila hartu, tasina izindarrak batzen. Emakume bat hile luzea, kopeta beltzenik beltzen. Erropadanak erantzten ditu, ta txapelik ez du kentzen. Dei batek dio, kaixo gabonta, ze misterio ezkutu. Ta gero ala zer modu zaude, eta geratzen da mutu. Honek ez dauka larritasunik, bururik ez duzukutu. Ta serretu da Jon Maia dala ez te dalako ezagutu. Bakardadean hemen nengoen, urte zarretan nola bait. Bakardadea haunditzen dute, era ontako zenbait jaik. Saretan ere inork me gusta, ez atsegin eta ez laik. Nola ez zidan inorrek deitzen, deitzea okurritu zait. Ta beste batek ere deitu du, ta amargatu antzean. Bakarrik afaldu omen dula baino ondo gainontzean. Baino gaur egun paretak finak, ta etorkizun beltzean. Ondogi pasatzen nahi dira da, Aldameneko etxean. Aldameneko etxekoena, niretzako aze burla. Kalera irten nahi dut neukere eginaz festa mardula. Baina gameluak utxegin dit, ta ni naiz tipo aula.
Pentsatu dutzu kanfetamina pasalko didazula. Honek deitu dit teilaturen bat, jausi dala esateko. Juan omen da ta jarri omen du lentzegon baino hobeto. Saul batu ditu bi amona, eta bi heldu perfecto. Dena egina dagola baina, nahi baldin badet joateko. Ba egia da ala egin dut, salbatutakoen mesede. Egia da bailan hoietan ni aritzen naiz nahiko trebe. Dena pasata ondoren deitu, ondo egin dut ala fede. Poz txikiren bat merezi dute sosdeiakekoek ere. Gabon gaua ondo pasatzeko, aita baten desioak. Zapuztu ditu aurraren builak eta burutazioak. Larri deitu du sustraiko linak, nolako obsesioak. Ez dakiela non galdu ditun aurraren instrukzioak. Aurrak negarrez hor jarraitzen du, titiai trago ta trago. Martxa honetan pixatuko du bere aitak baino gehiago. Eta oraindik bere bigarren urtea ez dunez igaro. Umea ezin alda bueltatu, oraindik garantian dago. Hauxe izan da gaurko saioak emandakoa, azken txalo bat eskatuko dizuet 8 bertsolarentzat. Maidale Marzaio, Zagaia Martin, Unai Agirre, Jon Maia, Igor Elorza, Aitor Mendibizen, Sustraiko Lina eta Maidale Mendibizen. Esker handiak eta animoak, baita zaseko eta sos arrazakeriako lagunentzat ere, mila esker saioa hain goxo eta horrelako gustoz prestatzen laguntzeagatik. Eta zuek gogoratu, naiz eta gaur inusente eguna izan, urteko gainontzeko egunetan ere etzaigula komeni edozer gauza sinisterik. Altxa bat, 8 bertsolariok eta kantatu lehen azken agurra. Utzi dazu ez zurrumurru ez, azken bitzak egiten, naizta banaka izan daitezken, adibide eta bizipen. Orokortzeak neri jartzen dit, barru dena irakiten,
laguntzaiegun datozen denei, eroso sentitu diten, inork ez baitu nahi duelako sorterritik alde egiten. Sartu orduko hemen barrura, sentitu gara oso gustura, zurrumurrua gurrumurrua, kolpe baten bihurtu da, kolpe baten bihurtu da. Gaur bezalako egun batean, etorri nintzen mundura, ta ospatzeko urte muga, gero hemendik irten dakoan, trago bat nire kontura, tal bada grifoko ura. Eskarrik asko danoi, gurea hause zen, naizta hitz egitea, oidegun errezen, humorez ta serio, aurrerantzagoa zen, bidea egiten da elkartasuntasen, zurrumurruen kontra bulla egin ozen, zurrumurruen kontra bulla egin ozen. Maroko zein Turkia edota Siria, Senegal edo Ghana ala Namibia, Errumania, Ukraina edota Libia, Kolombia eta Peru ala Bolivia, edo nondikan dator ja bertsolaria, munduz kanpo ustean arrazakeria. Elkartasun askiote da gure sisteman, jarri begiak goian ez zapalduengan, zurrumurru guztiak doazela egan, ta inozentziari aukera bat eman, ta jarraitu sinesten jende onarengan, ta jarraitu sinesten jende onarengan. Itzen jai hau izan da gure zuen denen, eta nahiko ase eta joango naiz nizeren, naiz eta buru lana orain bukatzen den,
mezu implizito bat bazegoen hemen, pentsatu behar dela hitz egin baino lehen. Gaztetxotan hasita, plazatik plazara, bota beharrekoak, bota ditut jada, bersoak gaurta hemen, nahi nituzke laga, zuen azken musua, azken besarkada, bersoak gaurta hemen, nahi nituzke laga, ez da inusentada, zurru-murru bat da. Datorrenari aberastasun deitu behar genioke, ta elkarrekin ikasten jarri,